Kaixo, ni Naroa naiz eta kutxanen barruan ditudan gauzak erakutsiko dizuet. Hau niretzat oso garrantzitsua da Rafa Nadalen sinadura delako eta nire amona opari zidalako. Pelutze hau oso garrantzitsua da niretzat, ni txikitatik berarekin lo egiten nuen, eta orain nahi ez dut berarekin lo egiten, estanteria batean dauka. Lepoko hau niretzat garrantzi asko dauka, pasaden urtean enari zeneko neskatila bat opari zidala. Bi pelutze hauek irabazi nituen barraketan, hau pasaden urtean eta hau bigarren mailan nengoen. Geroago ditut bi medaila hauek. Hau oso garrantzitsua da niretzat, nire lehenengo medaila izan zelako 2013an eta irabazi nuen Zurine saioa Kaila eta Mirenekin. Jadakit hirugarrena geratu ginela, baina niretzat oso ondo egin genuen. Eta bukatzeko daukat medaila hau, lehenengoa geratu ginen pasaden urtean. Eta baita ere dantza oso ondo egin genuen. Egin nuen dantza saioa Zurine, Miren, Ainize, Aizea dekin. Eta jazta.